Bueno, egoera latza da oso, biztan da, eta premiei aurre egiteko material medikoa beharrezkoa. Errenterian, osasun arloko langileen babeserako pantailak diseinatu dituzte. Arratsaldeon Ima Zabaleta, baita denbora errekorrean diseinatu ere. Alaxe da bai, osasun sailak hala eskatuta, ostiralean bertan hasi ziren lanean COVID-19 Euskadi taldeak diseinatutako prototipo batetik abiatuta teknika ikerketa zentroa eta lanbide heziketako 33 zentro asteburuan lanean aritu dira justu ere gure mediku, erizain eta osasun arloko langileak COVID-19aren aurrean babestuko dituzten pantaila babesleak diseinatu eta fabrikatzen hasi dira. Pantaila horiek langileen lan arrastuko dute, aurpegia erabat estaltzen duten pantailak dira eta 3D teknologian oinarrituta diseinatu dituzte. Hoietako batzuk Urdulizko ospitalean testatu probatu dituzte eta esan digutenez gaur goizean bertan hasiko dira gainerako ospitaletara banatzen. Urdulizeko ospitalean sartu gara, planta eta box hauetan koronavirusaren kontrari dira lanean. Eta dagoeneko, hasi dira erabiltzen babes pantaila berri hauek. Hauek dira erosoak, baina klaro ez dute hain ondo babesten, baina gauza batzuk egiteko nahiko izango litzateke. Asteburuan hainbat mota probatzen ibili ziren eta azkenean hauze aukeratu dute. Erabiltzen dituzten betiko betaurrekoak dira. Orduak eman behar dituzte hauek jantzita eta pantaila berri honekin aurpegia gehiago estaltzen dute eta gainera erosoagoak dira. Markak uzten dituzte pilo bat oso estu geratzen dira aurpegian. Bitartean, Euskadiko lan heziketarako teknika ikerketa zentroan jotake ari dira 3Dko inprimagailuekin babes pantaila berriak sortzen. COVID-19 Euskadi izenarekin, non horrelako diseinu anitzak desberdinak dauzkaten ja sarean partekatuta modu librean eta oso lan ona egiten, horiek hartzen ditugu abiapuntu bezala eta modelu desberdinak deskargatu, inprimatu eta balidatzen ditugu, saiatzen gara balidatzen Urdulizeko ospitalean. Helburua da seion bat egitea egunero. 33 ikastetxe apuntatu daude sare honetan, bakoitzak 20 egiteko gaitasuna izan dezake egunean. Horrez gain, Euskadiko arropa enpresa batzuk ere ari dira osasun langileentzako jantziak prestatzen. Ahaleginak eta bi egiten ari dira materialik gabe ez geratzeko eta erosoago lan egin dezaten.